Hemen elkartu gara, Arabako eskualde herri eta hainbat auzoetako eragile bizitzak erdigunean izango dituen Araba bat nahi dugula argi eta garbi adierazteko. Gogoan dugu guztiok 2023ko azaroaren 30 Euskal Zaintza sistema publiko eta komunitario bat aldarrikatuz, kaleak hartu genituen egunura. Milaka eta milaka pertsonek greba feminista orokorra egin genueneko egunura. Urteak daramatza Euskal Herriko mugimendu feministak zera aldarrikatzen. Bizitza, bizigarriak soilik zaintzak erdigunean izanik bermatuko ditugula. Urtebete baino gehiago, igaro da greba feminista orokor arrakastatsu hartatik. Urtebete baino gehiago, zaintza sistema publiko eta komunitario baten aldeko herri akordioa aurkeztu genuenetik. Herri akordioarekin batera 23 puntuko aldarrikapen taula bat ere aurkeztu genuen. Eta urtebete baino gehiago, igaro da era berean, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuari gure aldarrikapenak aintzat hartu eta praktikan jarri ahal izateko mahai baten bueltan ezeri zitezela eskatu genienetik. Pradales eta Txibiteren erantzunaren zain jarraitzen dugu. Baina 13 hilabete hauetan Araban lanean jarraitu dugu. Zaintzen duen Araba bat nahi dugulako. Zaintzaileak zainduko dituen Araba bat nahi dugulako eta Araba bizigarri batean sinesten dugulako. Lanean jarraitzen dugu. Hori ardatz izanik, Araba mailako herri akordio bat egiteko lanean ari gara. Eta hori da gaur aurkezten duguna. Hau da, Arabako errealitatearen arabeko zaintzen inguruko aldarrikapen taula bat adostu nahi dugu, ahalik eta eragile sozial eta sindikal gehienen artean. Herri akordio horren helburua zaintza sistema aldatzeko norabide bat markatzen da, baita instituzioak interpelatu eta aldarrikapen horiek bete ditzaten exigitzeko erreminta bat izatea ere. Horretarako, mugimendu feministaren deialdiarekin bat eginik, hainbat norbanako eta eragile elkartu gara eta prozesu bat martxan jarri dugu. Beraz, Arabako mugimendu feminista, pentsionistak, Arabako trabajadoras de hogar, Enara Kooperatiba, Ernai, SK, Lab eta Esteilazen artean, Arabako zaintzen mahai bat osatu dugu prozesu hau bideratzeko. Honen berri emain nahi dugu gaur. Eta gurekin bidea egitera gonbidatu nahi dugu Araba bizigarri batean sinesten duen pertsona eta eragile oro. Lehenik eta behin, Arabako argazki erreal bat egin nahi dugu. Gure herrialdean zaintza sistema zein egoeratan dagoen jakin nahi dugu. Zein hutsune eta behar izan dauden identifikatu eta irtenbidea jartzen saiatzea da lortu nahi duguna. Horretarako mapeo parte hartzaile eta kolektibo bat egin nahi dugu. Ariketa praktiko baten bidez tokiko zaintza zerbitzuen eta zaintzaileen egoeraren argazkia denon artean egitea da helburua. Mapeo hau aurrera ateratzeko, ahalik eta herri eta auzo gehienetan asanblada irekiak egingo ditugu. Horretaz gain, mapeo honek zaintzen gaia sozializatzeko balioko digu ere. Aldi berean, gure artean, harremanak egiteko eta elkarrekin antolatzeko balioko dugu. Funtsezkoa iruditzen zaigu ariketak eskualde ezberdinetako auzo eta herrietan egitea. Arabako errealitate anitza islatuta geratzeko. Eta hori lortzeko lanean gaude.
Horrekin lotuta, aipatu nahiko genuke Trebiñuko kide feministak egiten ari diren lana bertako errealitatea egin nahi dugun argazkian txertatzeko. Izan ere, muga administratiboak oztopo baino ez dira. Trebiñuko auzokideak kalitatezko zaintza jasotzeko eta bertan lan egiten duten langileen lan baldintzak duinak izateko. Jakitun gara zaintza zerbitzuak eskaintzen dituzten eta hein handi batean zaintza zerbitzuak jasotzen dituzten pertsonek asanbladetara joateko zailtasunak izan ohi dituztela. Eta pertsona hauen ahotsi gabe ez dugu inoiz argazki errealik lortuko. Horregatik, mapeoaren ariketa egiterakoan asanbladez gain elkarrizketa individualak egingo ditugu ere. Zaintza zerbitzuak jasotzen dituzten pertsonen ahotsa ere erdigunean kokatu nahiko genuke. Arrazoi bat edo bestea dela medio, zaintza zerbitzuak jasotzen ari diren eta menpekotasun egoeran dauden pertsonek esateko dutena jakin nahi dugu. Gaur egun jasotzen dituzten zerbitzuak egokiak diren, eta beraiek nola zainduak izan nahiko luketeen jakitea ezinbestekoa da mapeo erreal bat egiteko. Baita, eraiki nahi dugun zaintza sistema publiko eta komunitario horren bidean aurrera pausuak emateko ere. Behin argazki hau izan da, aldarrikapen taula bat osatuko dugu. Horretarako, asanblada ireki misto bat deituko dugu apirilaren 5-6 asteburuan. Asanblada horretara ahalik eta eragile sozial eta sindikal eta norbanako gehien gerturatzea da gure asmoa. Aldarrikapenak ahalik eta babes gehien izateko eta ikuspuntu zabal batetik eraikitzeko. Esan bezala, aldarrikapen taula hau tresna bat da guretzat, alde batetik instituzioak interpelatzeko, eta baita Arabako herri mugimenduak eta jendarteak eskuragarri izateko ere. Bukatzeko, Arabako herritar oro gonbidatu nahi dugu mapeoaren ariketa kolektibo honetan zein apirileko asanblada irekian parte hartzera. Auzo eta herri ezberdinetan antolatuko diren asanbladetan parte hartzeko deialdia luzatu nahi dugu gaur, beraz. Kalitatezko zaintza sistema publiko eta komunitario bat aldarrikatu eta eraikitzeko prozesu hau elkarrekin egin behar dugu. Zaintza eskubide unibertsala bermatuko duen araba bat posible da, eta egingo dugu. Feminismoek erakutsi diguten bidea elkarrekin eginez, zaintzak erdigunean jarri eta araba bizigarri bat egitera goaz. Aquí nos reunimos hoy personas